Pizza. Vai. Beste bat atorre, Ei. Chico. Va a caer apagadísimo encima. Esa la aguanta el paraguas. Perfect.
pintxotzat, ez dakit. Hemen dator beste bat, Zer dator hortxo? Tuan, atzian. Zer lastana? Ni jasi naiz gorrika. Buah, zer dori. Hemen dator pura, geutzako. Ole, erlori! Hemen dator beste bat. Urriko arratxartan enitzun agurresan hitzez hitz akordatzen naiz izan ginen aurraien ikaragabeko irriak non dauden ez zara ondarrezko dorretan defendatzen ginen marea igotzean era berean imaginatzen zaitut olatu solatu borrokatuz eta zu zenbat alditan irudikatu dudan egunaz akordatzean eldurrik gabeko irrifarre hura azaleratzen zai sinetxin den aldatuko dela urrizko dorrean eroriko dela oroitzen zara umetan itxasoak arezkoak hautsi zituen bezala hausiko dira olatu solatu lortuko dugu ziur pauso garen guztia berriz proban jarritan eta zu
nitaz askotan oroitzen alzara.